baina pentsatu egingo dugu, ondo pasatu dugu, hizketaldi ederra izango dugu eurekin, Keparrasti arratsaldeon. Lurren gidoigile zara. Bai. Aktore be bai. Bai. Aita izango zara. Bai. Alabie, hemen txaukat. Edo semie. Edo semie. Hori da. Perikola izan lazen baduz. Ondo. Ondo, edo semie. Irakurri zuen. Ane da historiaren protagonista, bitu zederra da nau, 8 urte betetzear dan, eta bere alua maite duen mutikoa. Hoxe. Ordu mutikoa da, alua dauka, Erika, 8 urte betetzear, eta hor joku bat hasiko da, amets bat hasiko da, eta batez be konfidentzia batzuk hasiko dira, lurrekin, ez da? Tanpina batekin. Hori da. 8 urte betetza dihue, bere urte betetze eguna izango laster, eta aitonak aurreratzen dio oparia, dala panpin bat. Eta aitonarekin hasiko du bidai bat, bidai imaginario bat, izar magiko horren bila. Eta aurkitzen dutenean, deseo hori beteko du izar horrek. Bueno, badakizulako zuek, izar magikoak daudela. Eta orduan eskatzen mazut desioren bat, tarteka bete egiten da. Esaten duzu, zuen dosierrien maite ditunik antzerkietako dosierrak. Hori bai esan behar dizuet. Oso zaila dalako, azkenien antzeslan bat nola laburtzen da, nola amu bat egin, ezer kontatu barik, Kepa horretan be lana badago itxeko. Desio bakar bat eskatu halko bazenu, zer eskatuko zenuke? Egundan hau hori pentsaten. Neuretzat izango zan, ingurukoentzat izango zan, Euskal Herri osoentzat izango zan. Beteko balitz? Bai, azkenien hori izan historia labur biltze hauen galdera pixka bat, ez? Eta pixka bat jendiai pentsaraziko dutzona ze izango litzaken anek kasu honetan eskatuko leuken desioa eta bukaera arte jakingo eztan desio hori, ez? Eta iruditzen jakun galdera politia zala, engantzatzeko, jendia engantzatzeko, eta gero norberak pentsatzeko baita ze izango litzaken nik eskatuko neuken desioa, bakarra eskatzeko aukera izango bazenu, ez? Eta pixkat hori da aneri planteatzen jakona, eta eraberian lur antzeslana ikustera etortzen den publikoai itxijakon galdera, ez? Xake produkzioak dakar antzeslan hau, zeuek sortu zenuten, Kepa, Xake produkzioak. Bai. Gero Mami Lebrun aurkeztu zenuten, egon zineten hemen, ane Pikasa eta Bizok. Sarituta guzti, saria jaso duzue, 2018 urteko antzerki saria be bai, Donostian, noraintxu. Antzeslan bat eginda, bi galdera hortik. Bat eginda, bigarrenerako... Bueno, nervixo batzuk, nola hartzen da indarra edo beste aldera joan nahi duzu edo zer egiten da, eta zeitxik behar izan hori, suposatzen dut zeuek sortzeko zeuena izango den konpainiren bat? Bueno, konpainiaren sorrera izan zen apur bat, ez dakit ala beharrez, edo Mami Lebrun idatzi nahuenian, erabaki gauen diru laguntza eskatzia produziru alizateko, eta emun ineuskuen, orduan aurrera eruteko konpainia sortu behar izan gauen, eta hortik aurrera basan gauen, behin sortuta igual aurrera jarraitu beharko dugu, ez? Eta historia kontatzeko goguakin jarraitzen gauen, eta hola urte zan apur bat lurri idazteko behar hori, edo ez dakit beharra izan zen, edo holaxe urte hauen lurrek, eta horrela urte hauen baita lur produziruteko indar horrek baita. Batez be, kontutan hartuta Mami Lebroneko zondo funtzionau eguela, eta animoz egingo zen, eta zen aurrera. Zertarako da antzerkia? Galdetuko ditzuet oso zaila erantzuten hau. Bakoitzak egin dituzuelako obra asko, oso ezberdinek, batzuk ondo pasatzeko bakarrik direna, beste batzuk klik egiteko direna, beste batzuk auskalosetarako direnak. Zeuen ustez, zertarako balio beharko luke antzeslan batek, hori galdera aldanien erantzun, amaiera 20 minutu darko esan diz, no? Beti pentsatzeko elementuren bat badagoelako, Mami Lebrunen bebai, nondik gatozen, Kepa azken batien gu zelan gauz hemen, guratzetik, gura aurretiko beto da beste batzuk egon zielako, historia berezi bat daukalako herri honek, horrek ekarri gaitu ona, lurren bebai pentsatzeko ariketa txiki bat egingo dugu. Da gainera, ariketa txiki horretara danak batuko ditugu, etxeko txikienak bebai. Pentsatu, hausnartu... Askotan igual, nire kaso mintzat, ez dut oso modu konstientian eiken hori. Sentitzen dut behar izan bat historia bat kontatzeko, eta igual nahi gabe, niri sortzen jaten galderak sortzen ditut historia hortan baita, ez da igual oso konstiente eiken duten gauza bat, baina bai emuten dago igual hausnarketarako bidea. Kasu honetan, garbi geneukan, edo iruditzen jakun ideia hona zala apur bat,
kakotxartean urruntzia ustez Mamile Brun zuzentzen gauen publiko batetik, eta horregatik erabaki gauen publiko familiarrau baten gana hurbiltzia. Esan dut ustez, ze, bueno, etxeko txikinenei zuzenduta dauela emun arren, historia honek, ustot benetan helduei zuzendutako historia badala, baina gertatzen da bakarra da, ari narratiboak igual bai daukala kutsu infantil bat, edo aurrei zuzendutako zerbait, ez? Baina, bueno, mezua dudabarik, bai heldu, bai aur, bai mundu guztiantzako da. Orduan, galderak sortzen die, hori, idazten zoia zen enean, eta gaiari bueltak emuten hasten zaren enean. Nik antzerkisa ondo pasetako iten dut, eta barruan daukaten hori kontatu, bintzat nire antzerki propioak, edo nik idatzitakoak, barruan daukaten hori kontatzeko jendeari. Eta gero hortik, hori, esan dut moduan hausnarketak urtetzen dira, eta nik uste dut lurrek emuten dauela hausnartzeko bidea, bintzat. Ikusten gabiltz, Erika ikusten gabiltz, zeu, argazkitsu batzuk, besteak beste, bueno, oraintxu egin duzuelako, publikoaren aurrien estreinaldia, oso ondo joan dena, oso gustora geratu zaretena? Oso, egia esan baiz, gaina egun hortan bereziki lagun asko eta familiar asko gertura ziren, orduan emanaldia oso etxe giroko zerbait bezala bizi izan genuen, eta hilabetez ere onginen topiken, ensaiotan, eta orduan ja espazio behaireia, hori da Tolosan, eta espazio behaireia hartu genion goxotasun hori, eta nik behintzat oso sentsazio ederretik eta goxotasun askokin bizinun egun hori, oso politia izan zen. Orain, badaukazue beste eskolaren baten, badaukazue emanaldiren bat, baina gero udazkenetik aurrera ikusgai egongo den antzeslana izango da. Ikusten nabil, Laskurain eta lau protagonista. Bai, bueno, holaxe urten zan, gure gauen apur bat, bueno, hanek bizi dauen errealidadiaren aurrian, bi ikuspuntu desberdina egotia etxe berdinean, talde batetik orduan plantea uzan Aitonaren figura bat izango litzakena hanen errealitatea inungo arazorik barik onartzen dauena, eta beste alde batetik aitaren figura justo kontrakoa gertatzen jakona, onartzen ez dauena. Eta gero zalantzan egon gitzen laugarren pertsonai hori egon, ala ez egon, gogoa geneukan musika zuzenean sartzeko iruditzen jakulako, pixka bat emutu zelako elegantzia bat, edo goxotasun bat, edo zerbait berezitxe ikuskizun bati, eta hola sortu zen hilda dauen amaren figura. Ama behor dau, amak behetzaukan inungo arazorik aneren errealitatea onartzeko, eta balixo euskun baita beste leku batetik eramateko historia, beste mundu, ez dakit espiritualagoa edo fantastikoa, edo ez dakit beste leku batetik eruteko. Eta apur bat ama izango da, modu batera edo bestera, bide hori egiten lagunduko dutzona aneri. Bueno, elementu asko, azkenien antzeslanien, beti elementu asko daudelako ama ikusten dugu, bueno, musikak daukan balioa bebai, zen lujo, izan duzuen musika sortzerako momentuen bebai. Bai, Pascal Gainek induzku musika, eta egiz esan badauka sensibilidade berezi bat, egiz esan hasieratik pieza inuzkunean, sartu jakun barru-barruraino, eta eukidu gainera atera ezin da burutik melodia txoba da, baina egiz da oso de referentziala bihurtu dela, eta gainera justo musika horrekin jazten da. Bai, eta ni beti emozionatzen nahi. Gu atzien da, azten ez musika hori entzuten da, egia esan barrurainoa jazten zait. Erika eta Bixok momentu hortan egoten gara hasieran atzien elkarrekin, eta egia esan barru-barruraino sartzen den zerbait da. Esan dugu musika kalitatezko aktore honak, historion bat, azkenien historion bat daukazunien, Erika defendatzeko berrezago izango dalako. Azkenien, aktoreak zarete eta zuen lana egitea da, baina defendatzen zuen edo oso zer lortu hori. Esan dugulako pentsatzeko tresna bat, pentsatu gauke egingo dugu. Besteren bat badue emozioak direlako azkenien hemen egongo dana, ezta? Tumetxo batek agian emozioak ikusiko ditu, besteren bat epe bai, aktore bat epe bai. Emozioak sentituta asko zobeto. Dudei gabe. Gaina egiak, gero antzerki proiektu bakoitzake du bere dinamika, bere laniteko modue, eta kasu honetan gidoia hasieratik zeon. Horun kepak, esan zianian, ia umiaiteko prestongo nintzen, ia gidoia neuken esku hartin eta gidoia irakurtzeko aukera aukinun. Eta nila irakurketikin bakarrik, gero oso sensiblira ez nire, eta asko baina ja emozionan nintzen. Eta ederra izan da baita ere, zeia elkartu ginen lan taldi eta Getari etxe garai, zuzendariekin hasi ginenien testu horrekin lan iten, hortan kepak egile da, nahiz eta beak idatzi duen testu hori, ez duela inongo arazoik auki testu hori askatzeko, eta pixkat danon zerbitzura jartzeko, eta aurjungeak testua gero gehitzen, kentzen, eta pixkat behar horietara
amoldatzen. Ba, eske horreko, Mami Lebrunekin be, ariketa berdinen gauen, da egisa esan pasada bada talde giruan gero, edo talde dinamika badagoenean, ze gauza aberatx urtetzen dien, zuri norbera, etxian igual okurruten etxatzunak, eta adibidez bat izan zen amaren figura, bera, hasieran adibidez amak euen historian, baina ez zaukan hitzik, ez zaukan berbarik eiken, eta getarik hasieratik esate hauen, jonik amari zerbait sartuko nioke. Eta azkenien balixo izan duzko apur bat, aitaren figura goxatzeko, eta arrazoi bat emuteko aitaren onarpenez horri. Dala baita, oindala gutxi alargundu dudan pertsona badala, eta berak badaukala bere motxila bat gainean, beria, emozionala, eta, errealidade honen aurrean aurkitu dela, eta zailtasunak daukala errealidade hori onartzeko, tartien horregatipe baita, horrek oso joku politioa munduzku. Eta balixo izan dugu baita, harreman bat sortzeko ama semien artien baita politioa izan dela. Segie da, han edala bakarra ikusteuna ama. Ez aitonak eta ez aitak ez tebe ikusten. Ez elementu eder hori be bai, eh? Bai. Nagusi bateko oso normal hartuko duena, du mehatentzat izango dana. Sekulakoa izango dana. Gero, justu hori da, ez? Umien aurrien ingaunien pase bat ingauen, eta batzuk komenta bien lehengo gauza, izan zen, lehengo momentutik kontrolatu zila ama hila hauela. Eta esatezun, ze ederra, umiek ama ikustie. Bai, eta hile hauela, ez? Eta txuriz jantzitxe hauelako, ez da bien, grafizua pentsau jakun. Umien lehenengo lotero hori xezazan, ama hilda dago eta txuriz jantzitxe dauelako, eta oso ondo inungo arazo barik ulertu dauen edo barneratu dauen. Eta ze ondo ulertzen duten bebai, aldua izan arren mutiko bat ala. Ze ondo ulertzen duten hori umiek. Gero, ze makinaria sartuko diegu guk buruen, hori guztia gero iristeko, iristen dan lekura, azkanien zema deformatzen dugun mezue. Ume batek asazten zaren, inok ez dakolak inongo arazorik. Horretan. Eta nik uste hemen historia honetan funtzionatzen dagoena baita da, edo ikusi dauenagatik behintzat, protagonista ume bada, ordan umeak protagonistakin identifikatzen dira, baina nik uste batez be mesua helduen ganako mesu badala. Eta oso ondo ulertzen dago hori, eurak ez dauki arazorik, danetik egongo da, baina orokorrean ez dauki inongo arazorik hori onartzeko, eta mesu hortik dau bideratuta baitza, apur bat. Galdetu behar dizuetan, eta Jon, nortzuk diren, Jon aita da zio zerrazi esaten, alargundute da, ugarta azkaren bat izango du arazoren bat, kepa iritsi da aita izatera, erikazu beti ume, ez ara iritsiko, egun urteaz bezara iritsiko, inoiz ama izatera. Bai, ondo daruzu ez da, humorez daruzu. Oso ume politia iten dago, Bai, oso ondo itxosu. Bai, eso, ja, enkasilatzen. Ez, bai, egia, zidan, kepak esan zinin ez, ume bat iteko, eta... Bueno, Frankoren bilebari gutunak, antzeslen sekulako papeloia itxezulako du, bai, eh? Bai, eta aziran, oso pozik hartu nun bere proposamena, baina bela ese sartu ziten, beldur hori, ez? Zatezu, jontxe bukadet batekin, eta, ostras, ez dakit, gai izango nahi zen, edo nundik helduko jotan beste ume bati, ez? Baina ala eta guztize, zion impulso bat, intuizio bat, esaten una, bai, nahi dete zuekin lanen, eta gaina testu irakurri nunien, eta dana. Eta gero egia, prozesun hasi ganien, fantasma hori junda, ze egile da, zenien zure, pertsona moduen zuezela evoluzionatzen, etapa ezberdinetan harrapatzen zaituzte proiektu bakoitzak, eta hau beste ume bada, nire erika bezala beste modu baten naolako, eta beste leku batetik konektadet ume horrekin, eta ume horrek eman ditenan nahi baitare oso aberatsa izen da. Bueno, aneri buruz itzen dugun hor da, ane? Ane da, 7 urteko mutiko bat, ze horire interesanti da, gai guzti honek nola ze kontzientzia emate izun hitzeitako orduen, ez? Hasiera baten, ez? Nik zaten honin, ane da, nola esate genuen, mutila sentitzen dana, eta da, ez, da mutiko bat, ez? Da orduan, bereziki hartzen kontzientzia asko nola hitzeite den guzti hontaz. Eta, historio gertatzea, aitonan... Neuri moduen ez dutela pentsatu, zeo zer esan dudala, eta bizok, ez. Gaburo prez dauko parako. Zeuke asko hitzein dugu ontaz, ez? Askotan guke nola hitzez, nola adiraztegean, eta askotan ez dakigut, hori euskera, zala eta guztize. Ez dugu bela, hori da. Zeu, karo, erderara pasatzen zanien, ja esate zuen. Amina, umea esate zuta, ja, ondo. Baina egia da, gauzako txari beran izana. Hausnarketarako mateu. Eta gertatzea historioa aitonan jostaiu dendan atzeko tailerrian. Eta nik ane ikuste, eta honei behintzat bereziki konektan hau jolasakin, plazerrakin, oso bizik da hon ume bat da, eta badu bere konfliktua edo ulertu nahi bat, ditu bere galderak.
Eta aitonakin, ingon bidai hortan ere, galdera asko torriko zaizko eta ulertu nahi du, baino beak onartuta dauka oso bere potota gustoko du eta taitakin daka horrola, ez? Ze hona beba aitonaren figura, Bai, eta gaina azken dut. Amuma eta txitxe mesedez, zema baite ditugun, betiko. Torriko da, gerra nuklearra doriztu astuko inoiz, Amuma eta txitxe zema baite duzen. Aitak zailagoa dauka hori begiz, Bai. Beste zabaltasun bat dute aitona monek. Aitak bere drama izateaz gain zailagoa dauka. Bai, justo gidoia idatzita gero, nik kriston errespetu emuten usten gai bazan, eta orduan kontraste gure izan hauen jende askokin, ez? Edo, jende transexualakin, edo elkartiekin, edo jende desberdinakin. Eta batek adibidez aipatzen usten, zela hasieratik genokan zalantza bazan, aitona hain ulerkorra izan da, ez? Aita zela ez izan, holako aita bat eukitza berak, hain ulerkorra. Eta adibidez, pertsona batek esan usten, bere kasuan, hola gertatu zala. Aitona monek askoz hobeto ulertu edo onartu euiela bere realidadia gurasuek onartu euiena baino. Igual da bazuk esaten dozun horregatik, ez, aitona eta monak askoz eskuzabalabak dielako euren bideoekiko. Adinak ematen duen guztiarekin be bai, Azten zara pertsona helduekin eta zarrekin berbetan eta zer argita garbi esaten duten dana, eta ikusten dutena be bai. Eta azkenin guk, ez dakit, edo guraso moduen be, perfekzio horretan, ez da gure semala perfektu izate horretan. Azkenien, onarpenari buruzko historia bat ala, irakurri dudalan. Azkenin hori da, ze garrantzitsu edan, bakoitzako onartzi bera dana, eta ze garrantzitsu edan ingurukoen maitasune. Aitaren kasuan nahi dez, nik garbi ikusten hauen, bere ez onartzeko arrazoi potente bat zan, bere semiaren sufritzeko beldurra. Eta, hori zerbait reala bat da. Baina, zu gestino bioso apur bat horrek zematera inorute zaituen onartzera edo onartzera ez, baina, uste dut oso ulergarri xadan zerbait dala. Eta hori, hortxe ikusten hau nahitean ez onartzeko arrazoi nagusisa, eta berak euken, bizkarrien euken, larguntasun hori bebai, ez? Irakurri dut, eta oso artikulo politxe bebai berrian egindakue, momentu baten bestugulako esan transexuala, hitza, baina gero zaten gabiltz, horri buruz hitz egingo dugula bebai, baina ez da horri buruzko antzeslan bat. Azken nindie pertsonaia, bakoitza bere berezitasunekin, eta bere historioekin, eta bere bizipenekin. Bai, aipatu gauen behin baino geixotan esan dugu, kasuntan transexualidadea buruz hitz egiten dugu protagonista transexuala dalako, baina izan zitekeen homosexuala, edo potolua, edo beltza, kontua da, onartua ez dan pertsona bat dela. Eta horrek sortzen dagoen emozioi buruz egiten dugu geixo berba igual, ez? Eta beste leku batetik eruten dugu, bai, Erikak esan dugu jolasetik, magiatik, edo uste dut horrek dala engantzatzen dagoen, edo horrek engantzatu dauela. Apur bat. Metafora handi hori ez da? Azkenean antzerki hori dalako be bai. Hori da. Historia bat hartu, eta baten bizipen hori hartu, metafora handi hori egiteko. Azkenean, ustez ezarrita dauden mugen kontra jotzen dauen edozeinek, eta danok bizi izan du, Gure erosotasunetik be bai, bakoitzak momentu batean. Bai, karo. Eta oso sensazio gogorra da. Eta pixka bat oso politia da, edo ni behintzat ensaioak ikusten hasi nintzenean, zen nire pertsona igual gutxien azaltzen dena da, orduan kanpotik ikusteko aukera handi zeukidot. Eta zerbait magikoa daukona da uste dut, ikusten duzula berez asko sufritzen egon behar dan pertsona bat, ane, eta kriston biziposakin, kriston alaitasunakin, jolasiteko goguakin, eta aitona berdin. Eta horrek ja unkitu iten dau. Hori ja da superunki garrixa da, eta horrekoan ikustera etorri ziren batzuk esatea, bien, jo, eske, ez da izati lehenengo momentutik unkituna, ez da bakarrik, hori ikusten duzulako, gauza kontra joan arren, edo gauza asko kontra joan arren, biziposa daukien bi pertsona jolasten eta aurrera egiten, eta hori oso edarra esan. Unkitu berbi asko da, antzerkian. Unkitu berri pirojo handia da. Tolosan egin dut estreinaldia, orain udazkenari itxaron beharko diogu, ez dudalako galduko, ez da itxipez, eta gainera badakit norekin joango nahi zen hau ikusten. Bestak beste 2018ko Donostia antzerki saria eskuratu du, Sake Produkzioatek, zorionak, egiten ari zareten lan guztiagatik. Eta antzerkia eta holan bizitziarren, eta geuze asko dituzue, eskuetan, lan asko egiten duzue. Bai, momentuz, Mamile Bruneko azkeneko koletazuak eta lur.
Bueno, txarri bat betorri zarela, eta gero beste proiektu bat, eta gero beste bat. Baina hori ez da jaxake, bai. Baina egiten zabiltzia. Bai, hori. Horrek asko esaten duelako zelako eksarien zeuek. Geldik ezin egon, erikari galdetu nahi dio dalako. Eskerrak, gero ume izatetik libratzen zaituzten proiektu ederra tauzena, gaztaina bat erratatu zen. Gaztaina tarrakin. Miren eta mankairekin bezeo zer egiten. Hori da. Hendik ez dakau lotuta, baina asmoa da Urriak aldea estrenatzia Julieta deitukoan antzezlan bat. Elkarrekin sortu genuen Kamikaz kolektiboa, indala urtetxo batzuk, eta gehitu elkartia jarri da gurekin harremanetan, eta ia prest gauden nerabiei zuzenduta lesbianismo ikusgarringon antzezlan bat aurrea atatzeko. Eta baietz, eta horrai gauain, prozesu hortan. Printzipioz kanpotik ongo gehirurok, eta nola jutean bidetxua. Eta gaina, uste dit, sekretu hori kanpotik egongo gara, esintzut gaiza bezan, orduen, etorri beharko zarete, kontatza etorriko da. Julieta ia titulue, ikaragarri mundiala dalako. Apuntatu egingo dugu, lur eta gogoratuko dugu, datak iritsiala, eta gure inguruen antzeslana egonala, benetan proposamen oso interesgarria iruditu zaigulako, keparrasti ze ondo, Zatozen bako txian. Eskerrik asko. Kontatzen gauzek, guri. Mila esker. Eskerrik asko. Erika, placer bat. Jazta, telebistari beldurrek endute, ja. Oia, pixkat imponitzo, baina pixkanaka. Lasaitu gara, bai. Horruna berriz. Erika, eskerrik asko. Zuei.